Azkenengo urtetan nire artistikoki daukadan erronka da kantua zentruan izan da norbait gitarra batekin kantua kantatzen hori oinarrian izan da, ahalik eta aberatzen diren konposizioak egitea, ezta? Hortarako Fantasia diskontan Aitor Etxeberriaren laguntzarekin kontatu dut, berak ekoitzi du lana, eta uste dut ondo zaindu dugula nire erronka horretan buruan neukana, kantoren esentzia oso ondo zainduta dago, eta iruditzen zait Aitorren laguntzarekin osatu dugula bere inguruan timbrikoki eta sonoroki oso aberatsa den eszenatoki bat, dena ere kantuaren mesedetan, ezta? Eta uste dut lortu dugula soinu naturala, soinu oso zuzena, artifiziorik gabeko soinu bat, non ñabardurek hartzen duten garrantzia, eta esan da bezala denaren zentruan dago norbait gitarra batekin kantu bat kantatzen. Eta horren bila noa azkenengo urtetan, eta uste dut diskonekin pixkat gehiago gerturatu naizela, helburu hortara. Nik uste dut irtera argiaken pausu bat emanuela bide hortan, eta honekin pausu bat gehiago eman dudala, norabide horretan. Adibidez, iruditzen zait aurreko diskoarekin alderatuta, aurreko diskoan momentu bakoitzean bazegoen soilik elementu bat gauzak esaten, ezta? Izan ahotsa, izan gitarra, izan biolina. Diskontan badaude momentu batzuk ez dagoela inor ezer esaten, ezta? Uste dute badaudela ezer gertatzen ez den momentuak daude, tentsio bat, giro bat mantentze hutsarekin uste dut ematen diola beste dimensio bat sorkuntza guztiari, ez da? Orain arte ni beti saiatu naiz momenturo norbait egotea zeozer esaten, ez da? Eta Aitorrekin pixkat ikasi dudana hori da, ez da? Diskontan lehenengo aldiz egin dut lan Felix Buffekin, adibidez, Fernando Neirak bajuak eta sartu ditu aurreko diskoetan bezala, gitarra elektrikorik ez dago, Amorantek sartu ditu trompeta batzuk, Xabi Severiok egin ditu soketarako arregloak, eta hainbat musikari daude lehenengo aldiz nerekin lan egiten dutenak, beste batzuk lehenagotik beraiekin aritutakoak dira, nerekin aritutakoak, eta letren aldetik ere Jose Luis Otamendiren hitzak daude, Uxo Alberdiren hitzak, Inigo Astiz, Itziar Ugarte lehenengo aldiz, nerekin batera kantu bate osatzen, badira urtetan ere ondoan ibili diren hainbat autore eta musikari, eta beste batzuk berriak direnak baita ere. Kantu baten izena da, Amaia Lasaren olerki bat da, Fantasia bat, eta hortik kantu bat dago, eta diskoari ere izena ematen dio, eta bada Aitor Etxeberria eta Uxo Alberdirekin osatu dugun sorkuntzarako espazio dugune aske bat, ahalik eta libreen sortzeko, ahalik eta gutxien pentsatzeko zer espero den nitaz, noriari natzaion zuzentzen, betiko publikoari den edo izan nahiko nuken publiko horri begira, batzutan gauza horrek distorsionatu egiten gaituzte, eta saiatu garena da guzti hori alde batera uzten, eta ahalik eta libreen sortzen saiatzen. Eta Fantasia da pixkat sortu dugun sorkuntza espazio kreatibo hori, ezta? Eider Korralek egin du artelana, eta pixkate Fantasiaren kontzeptua harrapatzen duela iruditzen zait, oso koloretsua eta ausarta dela uste dut diseinua, hitzak ez daude zuzen, moztuta ere badaude, Fantasia ez dalako gauza lineal, reglatu, arautu, mugatu, zuzen eta simetriko bat, ezta? Pixkat kontzeptu horrekin jokatzen du, puskatzen du elementu batzukin, nik uste badaukala provokazio puntu bat baita ere, esatezula askok esatik jatea, ondo dago, horrela da, bai, horrela da, ezta? Pixkat kontzeptuarekin muturrera arte iristen dela uste dute Aiderren lana eta asko gustatzen zait.